Alaska da errepide bazterrean dagoen hotel abandonatu bat. Eta hain zuzen ere, hotel hori hartu dut abia puntu nire poema liburu honetan. Izan ere, denok daukagu Alaska bat bihotzean. Denak daukagu gure oroitzapenetan dagoen tokiren bat, erdizka gogoratzen duguna. Eta hain zuzen ere, liburu honetako poemak horri buruzkoak dira. Bakure eta gure inguruaren arteko harremanaz, gureak izan diren objektuak, ezagutu ditugun tokiak, galdu ditugun pertsonak.